Kaixo, Lagunok, gaurko egunean, olentziroren bila, etorri gara. Badatoz beltzak, badatoz zuriak, elkarrekin. hori ez da Olentzero eta Mario Mekiren etxea? Bai! Guazen! Akabetxez beteak, Ez olentzero, ez Mario ongi aurkitu. Baina eskutitza utziko dio. Han utzi. Espero dut irakurtzea. Belenen munduko argiak jaio da gabon gauean. Elur malutak zerutik izar bat dirdizeruan. Belenen munduko argiak jaio da gabon gauean. Eskutitz bat dago. Parece nekik eta olentzerok. Zat bake askatuz, ehartzu guzti. Zen kutzuna irakurri dugu, barkatu ez egotea une horrean. Ikatzaren bila joan ginen, eta horregatik ez geunden etxean. Baina hogeita birako lasaiera saietuko gara joaten. Segi ondo portatzen, Olentzero eta Mario. Da gabon gauean,